bi gaztelu daudela, bat kostaldean dela Abadiako gaztelua, eta iritsi gara konklusiora bigarrena dela Urtubiako gaztelua Urruña aldean dagoela. Urruña eta Zirruz aldean. Norbait bakizu frantsesez? Frantsesa Inez, frantsesez. Je ne sais pas. Mira. Pitatuta dana indik. Rotuta baten eman dio pare bat. Despistatuko dire bakarrik maparik gabe. Hor numaitien hartzen aldugu nola, tak, ez dakizu zu hola, semaforo hola, enan bar hartutetak, Bai, hori esan. gelitu, berde, quieto. Ja, eta hamarrian pasa, Eta orain gorrilla. Irudizu, zanpantzar bat. Azelatu dugu, Ay, Dios, qué pique. Abadia gaztelura, ikusten. Behobian botako dugu. Berriz ere, Elin, gure Manuel eta bere Manueladak. Omantxan egu, Jebian. Urruña herria pasa eta gertu, osea, igual santu erko era ziburura pixka, baina mapa agertzen denek bidetik ikusten da.